Mila esker, Dragones, Saseta, Amaiur, UHP, Amoategi, Loyola. Bataioetan golpe militarari aurra egin zietenei. Tragedia honen erdian, borrokatu eta bizia mantendu zuten milaka emakumei. Erbesteratu behar izan zituzten aurrei. Gure hizkuntza zapalduta ikusi zuten euskaldun guztiei. Txalo bero bat guztientzat. Era guztietako zailtasuna gainditu ditu, baina norbere saltzan ere gozatu dugu. Beti giza eskubideen urraketa salatuz. Eta aldugun neurrian horretan jarraituko dugu.